Aurten berriz ere Monton irekiko dugu San Ferminetan, eta berriz ere daukagu TD Iruñan, eta hemen espazio honetan egingo den gaztegune bat. Ere egingo dugu hainbat gauza San Ferminetan zehar, goizetan egongo dira, goizean, arratsaldean egongo dira kontzertuak eta bar, eta gero gauez egongo dira hainbat DJak. Ekarriko ditugu hainbat generoko musika estilo ezberdinak, goizetan batzuk kantautoreak eta edo DJ moduko bat edo so batzuk, eta gero ja arratsaldean musika barietatea, teknoa, euskal musika eta hainbat gauza. Eta horregatik, konbidatzen dizuegu hemen etortzera gaztegunera, gure gitaragoara etortzera eta ongi pasatuko duzuela.